Garaga oso elkartetik 10 urte baino gehiago daramagu hor aldarrikapenen honen atzetik. Pentsatzen genuelako berreskuratu behar zela zonalde hau, aprobetxatzea zegoen errateko tranbia zarraren trazadoa, bere lekuan kokatzeko bidegorri bat, ezinbestekoa dela ere basauritar guztiontzako. Eraikitzen ari direna bada gutxi gora bera kilometro luze bateko bidegorri bat. Bidegorriaz ari gara, baina berez bai oinezkoentzako eta bai bizikletaz mugitzu egiten garenentzako bide bat izango dela. Zabalera 6 metrokoa eta 4 metro txelenduentzako egokituta eta beste 2 oinezkoentzako. Horrek albideratuko du bai gaur egun edo 100 oinezko eta txirrindulari errepide ondoan egiten dugun bidea era seguru batean eta tranquil batean edo egiteko aukera emango digula. Beraz, hori oso pozgarria da. Bidegorria egiten duen lotura bada Boloetatik gura osoraino, baina hemendik edo Galdakoraino asko dago ondino zehazteko eta egiteko. Beraz, bai, hilero, azken larun batean Bilbotik abiatuta segituko dugu martxak egiten, bizikleta martxak egiten eta animatu egiten zaituztegu joaten.